Sebastiani belarria tapatuko dizkiogu. Hemen ez dakiz ze kanta... Txiki haituko hiek. Ez dakiz ze kanta... Hau txiki diala? Ez dakiz, kanpaien bat, Eta bitartean, gure bertso-eskolako ikasleek galdera batzuk botako dizkiote Andoniri, ia asmatzen dituen, behar dan bezala, Sebastiani buruzko galderei. Gero, berak esango digu ala den ala ez. Beraz, musika dotoreen egin, gero arte txikito. Agur, Doloin. Bai, igualmente. Dantza egin nahi balemak dite, Ez alda entzuten. Bueno, familiako partaideek, Andoniri egin beharreko galderak. Bueno, gure eskolako nausien noski mainu dugu. Orduan mainu, hain du? Bi, Andoni, Sebastianek emakume eder bat ikusten duenean, gorputzeko zeataletan fijatzen da lehenengo. Gorputzeko zeataletan. Ez, lehenengo jangoikoakin akordatzen da. Jangoikoakin. Asmotin berdek, Beak asmatu behar dik, nik esan da nahikoa diat. A ber, zeren kontra protestatzeko biluztuko litzateke jende aurrean Fulmontik egin duen bezalaxe? Sebastian alegia. Sebastian bai. Bersolaritzaren inguruko zerbaitegatik. ETB berriz eteten dela edo olako kasun bateatik, seguru. Bota bezala galdera bat. Galtzontzio txuriak alde batera utzita, ze koloreko galtzontzioak gustatzen zaizkio? Amak egindakoak. Elizakoak esatu duten bezala, hobe ospeona lurrin gozoa baino. Zu baldakizu ze lurrin klase ematen duen zea bertso saiotako ze aftershaveetan eta gutxi gastatuko du baino, ematen aldu. Inungo perfumeiko. Bai, zerbait ematen du, Markaik ez dezu jakingo? Barondandi ez da. Ia. Sebastian, hausatuko litzateke puentin egitera, bai ala ez? Bai, ez esango du, baina ez. Dakitxu bestek? Bueno, hor biak esan ditu ez dakit horre balio du, baina, tia. Bueno, kendu ba musika. Bai? Hor altzan. Hau de pake, hau. Un trator amarillo. Trator amarillo altzan. Bueno, oire haitxu beharrekoa da. Bueno, galderak hau txek izan dira, eta ia gure Andoni zenbateaino ezagutzen duen, eta ia zuek ere etxean asmatzen duzuen jolas honetan. Emakume eder bat ikusten duenean, gorputzeko zea taletan, fijatzen da Sebastian? Eozekin akordatzea? Ez da, berdina. Zeekin fijatu, zeekin akordatu. Gozekin fijatu da galdera, ni pista txikiat eman diat. Lehenbizi begietan. Begietan. Dana kontra ingo diat. Jaungoikokin akordatzea omen naiz. Ez, jaungoikin ototxetan bai, baina... Olagotan bai. Gero otoitze inber... Bueno... Ez gaitu kasarra. Ez du berdina jainkoa txakistuen gorputza. Hori dik. Antzeko aio baino, Bigarren galdera. Zen kontra protesta egiteko biluztuko zinateke jende aurrean, Fulmontikoen antzera? Zen kontra? Protesta egiteko. Bueno, ez da egipa. Esan behar nuke, baina... Igual, teletxean kontra. Teletxean kontra. Sebastian. Bueno, ala ere, ez da... Adibidez, ETB beize hitzetik hortzera emango espalu, eta, bueno, ez aipatu du hor erdibiden utziko dugu, baina ez du esmatu, Bertsolaritzan gai buruz zerbait defenditzeko, esan dik. Ez dugu nahiko arrazoi? Txotxon sala bialduko, txando bilutaz, A ber, txuriak alde batera utzita, ze koloreko kaltzontziloak gustatzen zaizkio Sebastian Lizasori? Neuretzako o bostentzako? Zutzako. Gorriak, ordu. Gorriak. Andoni, parregarri gatzen nahi ez. Bai. Apropos indare. Ze lurrin, ze kolonia klase eramaten duk bertso saioetara? Normalean, purusaia. Purusaia. Barondan dietzala. Hori asmatu dia. Bai, purusaia, txalo. Barondan dietzet esan dut hortize bilen da. Eta azkena, Sebastian puentin neikera atrebituko alitzateke, ausartuko alitzateke. Eitea ez. Begira egotea igual. Eitea ez. Hori asmatu du, hori ez. Naizta, hor babeson hartuek, Bita erdi hola asmatu izkiat. Bita erdi, bi, bueno, ez dago ezki, bostetik. Zuek etxean ez dakitzen bat asmatu dituzuen, baina... Oin buelta atorrela, ze honek... Trator amarillo. Portatu da. Honek buelta gazaka, trator amarillo. Hortxe, goxo.
gu ezauztarrak hoi entzuten bitarten, gure bertso eskolak mainu gaindutagoan galderak Sebastianentzako. Sebastian, Adi, ze emakume famaturekin ez litzateke sekula Honolulura oporretara joango? Andoni. Andoni, zenekin elitzake joango? Bai. Elitzake joango. Ba, seguro asko bere guztoko nakin, ezin duelako. Txegi. Andoni Atletico Madrileko lehendakaria izango balitz, zein izendatuko luke lehendakari orde? Beho lehendakari izan da? Bai. Ba, garbi. Gilipuertas, antzeko parecido, osea que... Zego asko oin da ona. Zein? Oin lehendakari da ona, lehendakari orde. Andonik zinean debutatu beharko baluke, ze papel egingo luke gustora beak? Andonik? Torrente, Tarzan edo Colombo? Bueno, Tarzan egiteko ez dut uste gauza denik. Torrente handik ez dagoa, ba, Colombo. Bota egitu. Andoni jantzikotako luke zuko paritetako peluka heavy metal bat, bai ala ez? Jantziko deluken. Bueno, eniko partita igual ez. Beste norbaiteko partita zeu asko bai. Sebastian, bi sekretu klase omen daude. Gordetzea merezi ez dutenak eta hainbeste merezi dutenak ezin dira gorde. Zein da Andoniren sekretu aitorrezina, baldakizu? Bai, eta takitelako ez du kontatuko. Bueno, Andoni, kendu ba, xelebre xamarra batzuk egin bazparezu bat ingoet. Bale. Erantzunek. Bai. Galderak ez dut xelebrek izaten, erantzune baizik. Bota. Eta zailek. Ia ba, ze emakume famaturekin elitzateke sekula, Andoni gaina, Honolulura oporretan joango? Ba... Hori zein galdetu dio? Hori anak. Iri komententziak. Ba ez tegit, zer esango zuen Sebastianek. Edo zeinekin joango nitzakeela. Ez mobilez. Gorragoa botadik, baina gero galdetu jo, kargu hartu geho. Zer esan dek? Seguro asko, igna edukan ezin dukelako. Bueno. Barkatu ze ez tarria garrangatzen izateta. Mesedez bitartean, lankideok hau itzaltzen bali mazue, ja tratorea ja, osondo, holaxe. Paki arramando honek eta. Bigarren galdera, egaina Atletico de Madrideko lehendakari o presidente izango balitz, nor izendatuko luke presidente orde? Ba, Sebastian bera, igual. Bueno, erantzuna antzekoa zan, Sebastian da Gil. Beak esan du Gil da Gilipuertas eta Gil da Gil. Sebastian. Andonik zinean debutatuko balu, ze papel egingo luke gustoago, Erne? Tarzan, Torrente, ala Colombo. Sebastianek esango luke, esan du Tarzan. Sebastian ez te bate asmatu? Asmatuko zean, ba. Tarzan ezin duk, Torrente giztakoak, Colombo. Gabardinek ez zeukeate. Bueno, irutik irukale, nehargarri. Andoni jantziko hoteluke, markatu, zuk oparitutako peluka heavy metala. Bai ala ez, esan diogu. I jantziko luke, beak oparitutako peluka heavy metala. Bueno, bai. Beste mateko oparitutako baietz baino berea ez. Sebastian, hainbeste maitea haut. Jos. Bueno, azkena ia asmatzen den, ez da asmatzen erresa gaina, Zein da Andoni gainaren sekretu aitorrezina? Zer erantzun dio? Zer erantzun dizuen Sebastianek? Launa gaiuk, Bazegiat, baina ez tek erantzun, hori. Bueno! Launa gaiuk! Hor, laundu dituzkat, launa gaituk, bazeki azter, baina hor zerbait tarten badala bakiu, eta hurrengoako ari hori tirek igual hasiko gea, Claro, eno gutxi. Bueno, inundik ere txapelketa honetan, esan beharra dago, bi lagunen artean lagunena edo beste laguna hobeto ezagutzen duena, zein izan da, Andoni, egaina, txalo bero bat. Ridikulo horre.